Bueno, e, eguerdi guzti hoi, eta mila ezker etortzagatik gazteizko udaletxeko kultur zerbitzua antolatutako kasetaritza bertatik bertara jardun aldietera. Gaurkoan, emakumen historiak e, Ukraniako gerratean itzaldia entzuteko aukere izango dugu, ura iturralde argazkila, argazkilari dokumentalistaren e, eskutik. Bueno, buenos días y gracias por, por vuestra presencia. Las jornadas periodísticas organizadas por el Servicio de Cultura del Ayuntamiento de Vitoria-Gasteiz Continúan hoy con la conferencia Historias de mujeres en la guerra de Ucrania que se hará en, en euskera. La ponente es la documentalista eh, Ura Iturralde, que es eh, fotógrafa, eh, fotógrafa documentalista. Bueno, Urak Ainbaturtez diseña eh, diseña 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 gráfico egin, egin egin ondoren, eh, en Argazkilaritza Dokumentale Ikastea eta bere pasio handiari ekitea erabaki zuen. Bere lehen lana, la higuera del Che izan zen, Che Guevara hil zen Bolibiako irian dokumentatua eta material horrekin erakusketa bat egin zuen eh, tolosan bere jaioterrian. Decía que Eura Iturralde, tras trabajar durante varios años como diseñadora gráfica, decidió estudiar fotografía documental en Madrid y dedicarse a su gran pasión. Su primer trabajo fue la higuera del Che, documentado en la ciudad boliviana donde murió el Che Guevara, que culminó en una exposición en Tolosa, su localidad natal. Bere ondoren golanak, eh, estatuko zein nazioarteko edabidetan argitaratu dira. Besteak beste, interviu, zazpika, zazpia izetara, baiz, baiz UK eta aldiazira. 2018 an Bafest jaialdian Euskal Argazkilari berri honenaren zaria ere zuen, irango LGTB komunitateari buruzko jiden iran lanarekin. Proiektu hau formatu handian erakutsi zen Barakaldon eta Tolosan 2008an. Gauregun, Argaskilari, Freelance Gisha, Yaray eh, Chendú, Etayzaldi, Onetan, Orquest dituen eh, Ucraniaco eh, Lanak, Besalaco Aqueguíñez. Bueno, Ura eh, ha hecho trabajos posteriores que han sido publicados en medios nacionales e internacionales, tales como Interview, Saspika, Saspiday Setara, Vice, Vice UK y Al Jazeera. Además, fue ganadora del festival Bafest y obtuvo el, el premio a la mejor fotógrafa emergente vasca en 2018. por su trabajo hid en Irán sobre la comunidad LGTB iraní, que ha sido expuesto en gran formato en Barakaldo y Tolosa en 2019. Actualmente, sigue ejerciendo de fotógrafa freelance, eh, con trabajos como los realizados en territorio ucraniano, que son los que va a presentar eh, en esta conferencia. Sana Sana Coronacol Photo eh, Contest 2018, zarira eh, ere zuen eta finalista izan zen Siena International Photography Awards 2018, eh, Sarietan ere. Ella que también ha sido ganadora del Sanna Corona Col Photo Contest del 2020 y finalista en los eh, Siena International Photography Awards en 2018, entre otros reconocimientos. Bueno, va, ba, gabe, erigabe, emango diote eh, ura iturralderi, eh, gaurkoan formatua pizka taldatuko dugu, eh, urak ura eh, que eta aukera egongo da galderak egiteko itzaldia, eh, itzaldia egiten dugun bitartean. Orduan urak aurkeztuko du bere bere hitzaldia eta norbaitek galdera bat baldin badauka, esku altzatu, mikrofonoa helaraziko e, dizuegu eta eta aukera egongo da e, galderak egiteko bai hitzaldian e, eta bai hitzaldianen amaieran. Orduan e, kontutan hartua. E mesedes hitzali edo mututu sakeleko telefonak eskerrik asko. Bueno, simplemente antes de pasarle la palabra a Aura Iturralde, eh, recordaros que, como siempre, va a haber un, un turno de preguntas, pero en esta ocasión, además de, del turno de preguntas al finalizar la, la conferencia de Aura, eh, ella también ha propuesto hacer las, las preguntas sobre la marcha. Es decir, podemos, eh, podemos hacer las preguntas eh, durante, durante la conferencia si nos surge alguna. ¿Alguna pregunta? Eh, solo os pediría, por favor, que levantéis la mano, esperéis a tener el micrófono y, y ya. Vale, eh, por favor, apagar sin silenciar los teléfonos móviles. Muchas gracias. que Ura. Es que ricasco. Bueno, que es que recasco, Eta bai, berak esan duen bezala nik iguan nahiagoet galderakitea bururatzen zaizkitzonen zebestela aztena erratatatata itxeiten, eta igual gehiagin, hola, menogoa bai. Bueno, ba, justu lehen neon pentsatzen, justu gaurko egunen guain dela urte beten ni Ukranean neon, Kieven neon. Eta gaur aurkeztuko dizkizuet bi gai, desberdin, baina lotura handia dutenak eraberen nererriarekin, tolosarekin, eta gaina ondoren konturatuko zeate bi gaiak beraien arten lotura eukiko dutela protagonistak ezautu iten dialako amaieran, ez? Orduan pixka bat hasi nahi nuke e, lehenengo gaiarekin, bikaren itzulera izena duen gaiarekin, Historio hau, azten da, orain dala zei urte, nik ezautu nuen, nere errin, tolosan, bika izeneko neska bat, zela Ukrania rabea, Kiefen bizidana, gaur egun dauzka bikak, hogeita urte. bai? Eta goatzen naiz, nik bere arrerako familia zautzen nun, bika iritsi zalako tolosa zortzi urterekin, Txernobileko hume bezala, bai? ONG baten bitartez, Orduan, arrerako familiarekin tratuak gaur egun arte, En, alaba bat izango baliz bezala. Orduan nik ez dut nun bika, orain sei urte, eta asko guztatze zitzaion modelo bezala itea, argazkiak eta junginan batea e, artikutzara, eta argazki saio bat inion, ta zangauza, eta hor txegelditu zan gauza, eta enun berriz ikusi. Bai, behai buruzitzen, bere familiarekin, eta oi baina, enun en berriz ikusi ordun dun, bapatean gerra iri, iritsi zanen lengurten, En, nik bai tolosan ikusten nun, bere arrerako familiaren sufrimendua, zeolako denbogustin bika ekarri nahian tolosara, ez, esaten bika mesedez, poloniara pasa, gu jungo gehazure bila, en, lan iten du bikak espainolez iten du lan, klaseak ematen ditu, orduan, online lan iteako gaizan. Orduan esatez, zioten mesedez bika etorri, eta bikak etzu nahi honea etorri. Etzu Euskal Herria etorri, behan goa dalako, eta gerrakin gainan ikuste guain dikkan nahi du gelditu, ez? Eta azkenen pentsatu nu, jo, ba, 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 ni jungo naiz. Ni jungo naiz, e, bikaren gana, beha kontatuko nik ikusiko nola daun, zegia da, gero ja antzaudenen Ukranian, sentimentua beste bada. Kanpotik, hemendik ikustea, dena asko ze, ez dakit distorsionatu go, guri iriste zaizkigun notizik ebai, jakintza, jakintza zu ez, beti ni bikarekin txekeatzen ditut, o, eta beak ebai txekeatu berri zaten dituan. Ordu da, area iritsi nitzanen ni beste lasaitasun batekin neola. Ordu, bueno, nire historia izan zen, bai, lehen irailean hartu nun, eta iritsin itzan Poloniara, eta Poloniatik eh, nik Krakobian neon, eta Krakobiatik zukartzen duzu autobus bat, eta iristen zea Leopolisea, bai, Elbifea. Orduan, eh, zuek pixka situatzeko, tanetzako, netzako mundia izan zan, iristea eh, Leopolisea, Elbifea, eta, joe, emate zuten, ez daki, kilometroak, erriko festak, ez, mm, leku guztitan, tren, tren turistikoa martxan, dena jendez, atope, eta nik esaten un ostras, baina hau, mm, gerrakin ez dauka hola, mm, mm, eta gero bai ulertu nun, sirena jotze zuten, eta nigoatzen nahi sirena jotzen lehenengo, lehenengo momentu hartan esan nula, ai, Z de, eta guain zin berde, zeiten dut, eta, eta ikusi nuen jende guztia lasai, lasai. Etzan ez da moitu inor, eta esan nuen mono bai ez da. Eta egia da, oitu iten zeala, bai. Oitu iten dia, nila azkenako sirenak, pfff, jotze zuten, eta pfff, kaso ikiten bai. Ordu nahi da, nik, nik orkitu nun panorama, niri txinitzanen Leopolisea. Bika zeon nere zaiki eta esaten nion, joe, bika baino, eskemen, Eta esaten bai, en, ez da honen benetako arriskua, beraiek en, mobilean daukate aplikazio berezi bat, nun dauden bombardeaketak, en, noaino, ze arrisku da hon, on, oso ondo funtzionatzen du eta badakite, ordun. Ez balin badute benetako arriskua ikusten, iten dutena da aprobetsatu eta dena kaleatea eta ta, ta, ta disfrutatu. eta Ordu nik Leopolisen edo Lbifen ikusi nuna hoi izan zanpiskat. Bai? en ondoren ja hartu nun trena eta iritsi nitzan Kiefea bikarekin elkartzeko bai eta Kiev ja desberdin etxe ongaizki, gaizki baino desberdin militar pila bat zonak akordonatuta beste beste giro bat bezala eta hor bikak esantziten ura zebazgia joten nire nere da Zeratik, ni nik ez dut ikusi oraindik nola gelditudan dena e, e, e ondoren. Ena ize, honen nire amakin eta nire aizpakin e, Kiefen, baina nahi zareha jun. Nahi bazu bien arten investigatzen dut, eta nik ebai ala ikusten dut, nere... eta bizitatzen den nire amona, nire haitan, nire... Eta hoi ingen duen, bidai hoi ingen Kiefetik, Ivankifera, eta zue pixkat zehatzeko, Ivankif daut Txernobiletik gertu, horregatik enbikada Txernobileko ume bezala, afektatu bezala, eta Ivankif izango litzateke, ba, pentsa ez, Tolosa aldea, iriburua m, Tolosa, ba, Ivankif berdin, Ivankif, eta herri garrantzitsuna, bueno, iriburua, txekia da oso, eh? Ivankif garrantzitsuna, ba, bika justo, bere jaioterria da, ibankifetik gertu da on, erri txiki txiki batea. Orduan, aruntz junginan. Junginan kotxez, eta egia da, checkpoint pila bat zeu militar pila bat, zertagindoa zen, eta hor ja bika sartze bai? bean ere laguna da, nere... Ze inglesez ez dute, nire hon salduta, Ukranian. Etziat, etzekiten inglesez, eta komunikatzeko eta neon guzti salduta. Orduan bikak esplikatzen ziren, babitu, ez, lasai, nere herriagoaz, bla, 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 eta guzti ziguten pasatzen, baina gila da, zeudela dela checkpoint pila-pila bat, pila bat. Guain jongo naiz, pixkanaka, argazkik erakusten. Hau da, bika, en, estazion zai, genden autobus, kieffeko autobus estazion zai, e, juteko ibankifea, eta eta etxan azaldu autobusa eta azkenen kotxen eraman Baino Baina bereza, bika, hau da. Hau da, bika bere amakin elkartu zan momentu hoi. Bai, bere amak izena du Valentina, eta iten du lan eskola Dauzke, ez berrogeita mar urte eta iristen berrogeita zazpi olako zezer. Hau da, herriak izena du bolonia eta herriko kale bat. Osea, esan nahi dut, etzan herri herria zan kale bat eta etxe batzuko la e ezintzala argazki bat atea herriai. Orduan pixka bat zuek ikusteko bau kaletxo bat, bai? oso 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 txikia. herriere ere esatea ez dakik kale bat zan. Hemen erakutsi ziten bikana amak, karo, hau izan zan pixka sorpresa. Zein horrek espero, errusiarrak sartzea bielorusiati sartu zian, Txernobili e iritsi zian seitun eta Bolondiara seitune bai. Eta hortik sartzea inoketzula espero esate ziren bikan amak, ez? Hortun, harrapatu zituzten denak, ba, ba zea, etzekitela ez, ez da zein. Hortun, Ama, bikan amak erakutsi ziten Errusia errasartu zianen lehenengo egunetan izkutatu zala hor, txoko hortan, despensa txiki hortan. Daukaten baratza txiki bat, bezala. Hau da, sukaldean nik ebain nahi nunatea beraien egune egun tasuna, ez? Nola sukaldeatzen duten, eh? nola, nola bizidian guen bertan. Hau da, xaxa, bikaren aizpa, eta ziten bikak beraientza txadala e, ritual bat bezala e, bere amak orraztea. horraztea. Bikak dauka hilea, hila, hilea, eta eta bere hartzen die, horrazten die, eta trentza bat iten die. Eta momentu hortan, harrapatu nioen xaxari ez, eta gero bain nahi nun, bargazkinik ikustea, erakustea pixkat, beraien etxek nola dian, ze estetika daukaten, ze kolore txok, eta ze... Xaxak ikasten du musika, iban keizeko musika eskolan, gaztegoa da bika baino, eta adibidez badauka dukera Euskal Herria etortzeko Txernobileko ume bezala, baina ez du nahi. Ez du, ez du nahi bidaiatu ez da bika bezala hain animatua do, eta ez du nahi bere entornotik atera. Hau dia, xaxa eta bere ama, eta bikan ama izketan. Hau da, bika bere amonakin elkartu zen momentua. Santzitan bika beramona desente gaizki da hola. Ze azkenen okupazioaren eh eontzian ilabete bat ok, okupaziopean ta eh psikologokin da oraindik, beramona ebai, eh 15 egun eontzian zulo baten izkutatuta ondoren ikusiko dezue argazkitan, pizkanakan nola nola ontzian. Bikaketzun hilabete hortan, okupazioko hilabete hortan, inungo kontaktu ikuki bere familiarekin. Noski, Errusiarrak kontatu den, dena zehatu zuten, dena zapuztu zuten, orduan, etzeukan, etzekin bere familia nola zehon. Hau da, bazkaltzen, zehan, zuatzerritar bezala, beraien ere eguneroko tasuna pizkat ikusteko. Niri txinitzanen emantziaten gozaltzeko amaiketakoa bazkaria merienda eta faria. Esan nian bikai, e, nik ezin dugu jo. Osea, eta, karo, ematen dizue daukate nobena, eta ni ja neon hau zan, bere amonan me, merienda. Esan nian bikai, esken nik, gaxotu ingo naiz. Karo, baina ez balin bat jaten, bueno, hoi da, beraien, baina egia da, e, ni bikakin junitzalako, bestela eskitzaitu eulertzen, eta ez nuke eukiko erreztasun hori sartzeko etxe baten adibidez. Hau da bikaren ama, jose amona, barkatu. Ta hau ja, ingendun tur bat, bika bere familiaketan ikusten, erri herri, nola gelditu dena, ez? Ta hau adibidez bada, bazan etxe bat. Hemen ez zan bombardeak eta ikeon, hemen dia gehiago e, zea, e, tankek, rapapapapain, eta hola xe geldi, zen ikusten nuna igual bombardeak eta ez, ez, ez. Sartu hemen bat denakin, ez? Hola, pum, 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 eta jende pila bat dao etxe gabe. Etxe gabe eta nine honen, En, asizian pixkat berrera ikitzen beheraien diruakin. Ze santziaten, ebai, santziaten bitu atea zakezu nere txean destrozoa eta nei argazkian nahi badezu, baino betire esaten badezu alkatesak, ibankifeko alkatesak ez digula ezertan lagundu, eta guai gela berrera ikitzen gure diruakin. Hoi esaten badezu, atea jazu argazkia, eta gero esate zuten esken gaude pila propagandaz, ez? Eta horregatik utzi ziaten pixkat, nahiko nuke bueltatu hemen dit denbo batea, argazki berdinak ateatzeko ea nola, nola dauden, adibidez, orain, o aurreago. Bai, hau da ingen turra, hau bikaren familiaren bizilagun bat da, etxe gaba gelditu zana, bai. Ta izian, alboan, ba, gutxinez, neguako, karo, ni iraien, neon, baia izian azkarrazkar zeho zer prestatzen neguako. Beste etxe bat. Hau, Hau, berrera ikitzen. kaldera. Kaixo, markatu mosteagatik baina ez dut zuen bezala, nahiago, ba eh, bika zatik ez egoen eh, familie bere lanak iefen dalako eta bere bikoteak iefen ah, bizidalako, ebai. Eh, Horretik, Bai, horregatik. Bai. Bai eta ez, ez ditu asko ikusten bidea, bideare ez da Baina alare bikak iten du lan astelenetik igande arte. Ze klasek ematen ditu hango ukraniarrei, en espanol klasek ez, baina ebaita hemen bizidean ukraniarrei, osea, etorri diana, orduan dauka, saturazio bat, Iten ditula, ba, familiakin bideo jamadak, <laughs> baina berez jun-jun oso, oso gutxi oso gutxi ikuten asko, eta gero besta da eh, oin ikusten ari garen turra, ez eh, inguruko erreixak, bai. ze distantzian daute bikan erritik edo? Zupen txar, hemen etxe bat, hor beste bat, ta hoia beste herri bat da. Zemengo, bueno, emengo, gipuzkoak hau ez? Bai, bai, baina guain dik gertu goz, bai. E, hemen gaude, Ta guain etxe hortagoaz, ta etxe hoi ja da beste herri bat, ta ni baina, ta herri, herrian unda. Hori, baina gertu, gertu. E, e, dena, dena, dena bat, nik ezen separatzen ze herri zan, hor uh bat bat, dena batea gutzako, kalek. Osea, kalek nahiko gertu bat bestetik. Ta gero, ibankif, ja, hiri hor bai ikuste zala, bueno, pixkata plaza bat sikiera, pixkata hundigoa. Baina nik ez nekin distingitzen ze, ze herri bat eta beste bat. Bai, dena, dena, dena batea. Zuri, galdetzeagatik. Hemen berrera ikitzen. Ta gizon honek, eh, bai kontatu zigun gehiago, beraiek zeudela bere mazteakin ondoren ikusiko dezuela, zeudela hoean ez, hor, justo hoea hortzeon, tabapaten, ba, pra-pa-pa-pa-pa-pa, eta ez da, ez da, nola, lortu zuten, ateatzea ze etxeak zu hartzen du, Zu hartuzun, eta ateazian, eta, bueno, ze, hauek zeukaten panorama bat, eta ikusten zian zuloke bai. Bida, hau da, hau da, berrera ikiduen, bueno, gutxi gora bera, hor gutxinez loiteko. Hau da bere maztea. Eta hau da, sukaldea, bueno, sukaldea. Pff. Bueno, ba, sukaldea atzeko, ba, txoko hoi. Eta bera jen furgoneta. Osea, eske batzu jarrapatu zien denak, eta adibidez bikan familia eta bere etxea, hor txea. Or, or jarraitzezun. Eta bapaten aldameneko bizilauna etxe gabe. So, izan zan pixka... Eta ba, balak, bikak. Bikan familia gordetako jopentsak katxarro izer dan, eh? Eta hau, eskenie bai, E, kotxen e, kotxen gindoa zela esan nion bikai, imesedez geldi, e, gelditu hemen argazki ban nahi detatea ikusten dezu ez zubia nola daun txikituta eta karo, zubioi adibidez txikituzun ejerzita ukraniarrak beak berrize sartzeko hortik errusiarrak ez baina nik gertuatu nintzen pixka pixka pixkat justu e, belarra daun zati hortan pauso bat eman nun, eta etorri zitzaizkiten militarrak, eta karo esantziaten, dena minaz beteta da. Ozea, izapaldu, osea, eta gero ikusi nun jendeak karreteratik oinez, beti. Baina ez erre, esken nun zapaldu ez erre, osea, esan nuna, naiz gertuatuko baino, Erdi pauso bat, eta bai, dena, esan, esantia dena minaz dago. Dena, josita. Orduan beti karreteratik oinez. Haue bai, argazki honek bere esan aia bauka. Argi gutxikin ibili behar duen, iguatzen naizia gauak, gaua iritsi zanen, esan niola bika izan, eh? no, ma bai. Oze, ez dauzkazu farolak hemen, oze dena itzalduta hemen karreterak, eta hombre, esaten, bazpare. Osea, den, den, dena itzalduta. Ba, Ataken bat edo. Orduan bere aitak, ba, or, e, zea, en, erretzen, baina ez etxe guztia piztuta. Pizka bat bakarrik, osea sarrerako argia bakarrik eta hor erretzezun. Jo, hau da, bika eta bere oso momentu osoa izan zen hau. E, bika eta bere aizpa, notizitan behidatzen, zea, Inglaterrako erregina hiltzala eta gu, e? Eh? Ui, feik izangoa, eta ez ez, baina hemen jartzen du bai ez da. Oia iginean txikeatzen. Ta da, argazki da, oso ze, esan ze esantziaten ingoizugu rekreazio bat nola onginan ginean egun. ostegun, izkutatuta. Eta, gara, ba ikustezu, eh? Osea, zan, ez ta, ez zeukaten bunker bat, orduntzan despensa bat bezala, koltsoi batekin. Eta dena zeuden nola mobiakin, argia, ba, ba mobiakin. Eta eskalera batzu bakarrizian beruntz, ez, ez ez da oso berantzeola. Orduan, horreontzian, ontzian, a, a egun gutxi gora bera, bikaren famili guztia, Osea, hor daude, ama, aita, aizpa, osaba, izeba, lengusua, gehi bizilaun batzuk. Guztira, ama bi pertsona. Ez da atea hortik, kubo baten iten bere nezesidaek, jaten hortzeukatena, eta bapaten eukizutela unatak de valentia egun baten, eta korrika sukaldea igo, eta zehozein jateko, eta berriz jetxi. Hoi da, Rusiarra arraia sartu zianen golpez, eta etzekitenen ez da, ze pasatzezan, eta ezintzutenen ez ahatea, bai? Orduan nargazki hau da, rekreazio bat, beraien nola ontzean eta kostazitza sartzea, ez? Ama eta, osea, gaizki ez, ez daude ondo. Guain hombre, normal. Baina, bueno. Hau da, bika euskal herrin. Artikutzan. Gero, bere familiak ebai esan ziten, beraientzat zati izan txala, ikara gehien pasazuten momentua izan txala, bapaten errusiarrak alde intzutenen. Bapaten atea eta esan hui, eta jun O jun o bombardeatu inbehar gaitue, o oze, ze, zer da hau. Eta hor ja, aterrorizatu, baina ez juntzian, taktikagati, ba juntzian, eta listo. Baina beraiet, karo, etzukaten internet, etzekiten ezer, et, et, notiziak ezer, ezer, ezer. Eta bat ba, egun bateti bestea hilabete ondoren junintzian. Eta horra ja, kontaktun berriz bikarekin hitzeiten. Karo, bikak jasozun orduan bere familiaren mezua bialduzutena baino txala iritsi. hau da, bika euskal herrein, ebai. Argazki augusta atzeza zaize hemen arrik, eta arrik dauzka eskun, eta Ukranian bitu zer daukan eskun. Hau da, bika naizpa, bueno, tolosarra, aizpa tolosarra. Arrerako familiako aizpa. Tau iritsi zanen, Donostia. zortzi urtarekin iritsi izan. Tau azkeneko argazkia zerakusketa bat egin genuen bere e, gai honi buruz tolosan, eta bi katorri aurkestea. Eba, nekin batea. Eta hor, bai ikusi nun ze, ze urduri da on hemen. Osea, da, homo bilakin guztia patrikan, esakelelen, behi da, e bombardeo ez nun, aber nun, aber nere familia, aber kiefen nun, orduan, da hemen esfortzu bat iten azkenen, buruan daukalako ez, porque nahi esateka, nik hemen badak zuek ondo zaudetela. Orduan, Beak nahiago eta egia da, han arriskoa ez dala berdin sentitzen. Osea, e, nik batzen bere aizpa naia zehola aterrorizatuta gerra hasi izanen, baina nik esaten nion bika ambizia eta bika daki hobeto. Porque egur iriste zaiguna azkenen, osea, bea tonta ez da, bea jakin gau, nola moitu, moitu, ez moitu, nun babestu, onun ez. Eta hau izango zen, ba azkeneko argazki familiarra bezala, eta hor, bere anaiarrebak eta bere guraso tolosarrak. Oain dator berriz bika, justo egun, egun batzuk ezkontzen dalako berean aia, iraia behatzin, eta uste datorrela hiru egun, eta badijoala. Badijoala berriz. Ordun bai, tensión dao. Tau izango zan, lehenengo historioaren amaiera. Galderaik, norbaitek? Bale, ba pasako naiz urrengo, urrengo historioa eta ondoren ikusiko dut nola biak elkartu ditan dira. E, barkatu, nik aldera batekin eginen izuke. Bai. Txegoian, e, orduan sar, e, Ukrainiatik sartu irta irtetzeko, errestasuna dauzkate eurek edo eta zube bai nola bilizan. Bueno, ni, ni gelditu nintzen, osea, nina eh, Krakobian. Artu nuen autobus bat, iriz, en, eh, Leopolisea Inorrek, osea, karo, zu muga pasatzen duzu hor pasaportea eta bakizu kontrola, inorrek etziten galdetu, Karo, autobusen, eh, giri, ba, osea, atzerritar bakarra ni nintzen inorrek ez ziten ezer galdetu. Nere pasaportea ikusi zuten nola gaina daukatela bisado ruso bat. Pasaportea baina hundigoa, eh? osea horri oso bat San Petersburgo non hitzalako. Ta etziaten ezer galdetu, komo el que va ba a venidor. Ta ja jo, eh? no jode. Eh? Jo ¿no? Ez? Zertan atorro, o zeoze. Ezer, ezer. Eta bueltan Goatzen naiz, nice. zehozer galdetu ziatela, eta esanien mesedez inglesez, eta nola ez dakiten, santzeaten, eta pasain nintzen, bai. Bikak eta, ez, osea, bika Polonia juteko ez daukara arazoi. Osea, egia da, trenak ba, batzutan behandu, du, osegun, batzutan kendu iteitu, eh, o, baina, bueno, berez, berez, joen nine honen, kiefeko estazion, gelditu nintzen, mm, autobusa, esa, Sevilla, autobuses a Málaga, autobuses a no sé, bat España, si juasten, pila pila bat. bat. O sea, laguntza bezala, claro. Eta, ordunez, bika, bikan arazoa da gehiago, ez du lan nahi etorri. Ez da olako lasai, hemen. Ze egoera aldatzen da, egun batetik bestea. Ni etxea iritsin itzanen, egoera aldatu zen, okerrea, ok asko, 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 eta ikusi nun nerekiezeko hotel ondoko edifizia txikituta. Txikituta, eh? Eta bikak esan ziten, bez? Zu oso lasa izan den, baina bez? Ez que pasa, pasa, itek ez esaten nizun nik. Eta nila, ja, baina, zu, zu pentsa, zaudela hotelen. Goizeko iruetan, sirena jotza izu. Ta? Ze? Ze, ze, zeitezu? Psh, lo. Ez que ze, ze ze atea, zerta, osea, eske, es, es... hombre, jendea normalen metroa gertu galin baduka, metroan nizkutatzen da. Baina nien egon, gaina bikak esan ziten, haber, ura, hotel batek planta pila badauzka, dauzka, inoiz, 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 ez jarri goiko planta eta, bueno, nerea zen hogeita zei esan nio nola tokatu zaitan eska zen aizu nikitea. Ba. Zein porta dio edo bat, ondoko edifizia txikitu intzuten, hor berdin bat, hogeita edo amalau. Ordon, baino bai, bai, ni etxea bueltatu nitzanen, egoera jarri zan oso oso gaizki. Osa, uf, esan non ostras. ba nik ikusi etenak inaze diferentzia. Ordon, sartzeko eta hoi, ni egon nitzanen, inungo arazik ez inungo arazoik ez. Eta argazkik ateatzeko eta ebai, etziaten esan, haizu, akreditazioa, ez. Karo, beste gauz baia da, haibalin sartzen, karo, en, gerrako frentea ezin txajun. sartu. Baina niten hain itzan gaiak azken entzala, bikana eta guen aurkeztuko etena, hortako, etze honi inungo arazoik. Beste gauz bada, ja, basean nahi badezu jun. Orduan, ja, horre azti Baina nire ustez ebai gai asko asko daude, eta beti ikusten berdina. Berdina. Hildako, guerra, hildako guerra. Ta, gerra, hildako gerra. Eta gerra baten ingurun, histori txiki pila pila ba daude. Nire ustez. Horregatik junitzan ni. Gehio? Ah, anu. Ah. Mi esker. Kaixo, e, nik aldeatu nahi nuen, ea bikaren gurasoek edo bikaren familiak kontatzen zizun Errusiak e, egindako e, gerra krimenei buruz edo bazekiten ea zerbait gertatu zen haien aien auzoan edo herrian edo horri buruz hitz egiten alzuten edo zekiten Bai, hi, bueno, beraiek erakuste zizuten, ez, eh? argazki bat erakutsi ziaten, ba, justo hau unaizun kotxen, en ondoko herria junta kribilatu intzuten. Ba, jazta. Baina, klaro, horren argazkik eta eh, eskezin hombre, erruso korbalima balima daude, baina, bai, bai, beraien, bai, esatezuten horregatik etzian kalea irteten. Karo, zan, kalea irten, eta ziroko amaten, eh, prapapapapa, se akabo, jazta. Pentsatzen dutelako, ogi erosi beharren, zoazela ez dakit. O, mm, jakintzazuna. Bai, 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 beraiek esate zuten horregatik izkutatuta, eta ez da, terare. Bai, eta guen gaina daude oso oso patriotiko, bika lehenoetzan nola. Lehenetzan nola lehen errusiarra zitzeitezun, enplan, plan txulita, errusiarra zakin, no seke, o sea, eta guain, bueno, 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 normala dan bezala, eh? Horregati nahi du bai aneon oso oso patriotikaga. Tani galderak ebai iten izkion, ez? esatenian tenian, zuk ez uste, ez tala hobeto, jo que se, Putin zer nahi dezu, bida. Tori, Habert, paken usten diazun. Baina esate bez, eskaizti gutziko paken, osea betikoa, ah, baina azkenen, bikak, hor bai okitzen txoke bat, bikak beti esateu, vamos a ganar. Ilo, ganar? Ganar? Si tienes el país destrozau. En una guerra no gana nadie, tia. O sea, ba, ba, vamos a ganar, no, no, esto es un desastre. Eta gaina, ez du, beti, nik aldetzen diota, ez du uste honek amaiera daukanik ez alde batetik ez... ez Ez bestetik, ez du, ez du ikusten. Zeratik, e, beraiek, bai, ukraniarrak esan dute, beraiek ez dutela amore emango inoiz, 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 inoiz. Eta bikak esateziten, ja, soldaduk ez dauzkate, eh? Ordun Orduan esateziten bikak, jo, eh? Ez haidia timbrea jotzen karnizero batei, eh? Eta horrek zer daki? Hoi eman beute, e, gerra? Eta horrek zer daki? Ni eramatea bezala da. Osea, so, jendea izaia bukatzen, eta komplikatua. Oso komplikatua. Dao. Baina bai, argazkeik eta erakutsi zizkeaten. Baki izon batena, hor kribilatu intzutela, zijoalako erostea kalea gurutzatzea, Bai? Intziaten prapapat, eta... eta jazta. Gehiago, uniburuz? buruz? Vale. Ba, urrengo gaia pasako naiz. Bueno, e, urrengo gaia inuna da aurduntza subrogatua Ukranian, bai? Ta esango izu ezeatik, <laughs> tolosane bai, hain erritxiki izan da, ba, joku eman dit. Dau e, dao bikote bat, en, umea, aurduntza subrogatu bitartez, en, umea Ukraniatik ekarriuna, bai? Eta beraiek isildu beharren oizkutun egon beharren erabaki zuten lehenengo gunetik dena azaltzea, periodiko guztietan, irratinateazian, dena, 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 esatea, detaile guztiki inpreziok dena, erakusteko nola intzuten eta esateziatenei. Eta guain jendeak esan dezala nahi duna, baina gutxinez jakinda gauzak nola inditugun, ez? Porque Tolosa bai herri txikia da, tabakizu jendea, xiko bla, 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 bla. Orduan, hoi ebitatzeko, beraiek ateazian lehenengo gunetik, ja beraien historia esplikatzen. Orduan, ni pentsatu nun, ba, juningo naiz Ukrania, eta jungo naiz, eon nitzan behi datzen, eta Ukranian agentzi pila, pila badaude. Aurduntza surrogatua praktikatzen dutena, baina Kiefen bakarrik berrogei baino gehiago kiefen bakarrik. Osea, da barbaridade bat. Tanik erabakinun un jutea en agentzi haundienaren klinika. Tanitzen nun, zuzendariakin, emakume gestanteekin, klinika ikusi nun, eta dena. Klinika hau ez da tolosarrek erabilizutena, baina bueno da, beste opzio bat, eta nola dan oso haundia, eta esageratua horreak junditzen ni, bai? Orduan, tolo sarbikote honen historia da, zuek zehatzeko da, zem, e, zemaketan urte pila bat guraso izan nahien. Saiakera asko, asko, asko. Aborto bat, bi, iru... Erabaki zuten behidatzea, e, zea, adopzioa. Adopzioa, ume, ume bat adoptatzeko behar zituzten, amarru urte edo. Orduan, azkenen, En, eta beste bikote euskaldun desentekin ze, ze asko daude. En itzegin da, erabakizuten Ukraniara joatea, eta aurduntzak e, aur e, surrogatu bitartez eukitzea humea. Bai? Zeatik Ukrania esan ziaten, ba, ba, oso horreisa, e, azteko, urtepila badamak badamakizki, urte pila bat, gero asesoratu zian ebai ze klinika eta jun gauzak ondoiteko, batzu daude klinika batzuk oso fama txarra atxarraukatenak, beste kezain bueno, beste, asesoratu intzian, eta gero satezuten prezioagatik. Ukranian adibidez balio du berrogeita mar mila euro, eta estatu batet, batutan berro mila. Orduan prezioagatik azteko. Juntzian, intzuten lehenengo bat, kiefea, eta hor, bikotea dia inakita izaro, eta hor, inakik, utzizun bere esperma, eta odol analisi bat, bai? Hortik aurrea, obuloa jarriko duen emakumea, da por katalogo. Kurrikuluna bezala, argazkia, pipipi, altura, bere argazkia ikustezu, papapapapa. Eta pa, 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 pa. zukera bakitzen duzu, ba, hau, bai? Hau ados balin bada, bale. Eta gero, gestantea ebai, aurdu neongo dan emakumea, ez dula, eh, obuloa beste batena da, esperma inakina da, bea bakarrik, sabela jarriko du, bere gorputza, bai? Por katalogo. Bai? E, jartzen dia kontaktun, eta azuke bai, aukeratu ezakezu, ai, bani, bizkin nahi ditut. Eta gestanteren bat, balin badao, Bale, ba, ni izango nintzake bizkin zea, ba, baita, posible da, bai? Ordu da pizkat, osea, mi... baina, bueno, nixun nintzan klinika honta, dala, esageradamente ahondia, en, sei hilea betetan, gaina, gerra gara, janez, sei hilea betetan, intzituzten lareun bikote baino gehiago jumea eman. Osea, da, produkzion, atope. Orduan, hau izango litzateke, sarrera, hau da esbil, esbiltana. Bai? Beak nitza iten egon ni, eta zan e, bigarren aldiz, zan e, gestante, bea. Bai? Eta betikoa, galbetu nion baina zeatik iten zu hau, ez? Eta ez, e, gaina guatzen nik esan nio, nik ez ez ofenditu nahi inor, eh? Barkatu galderan bat iten baizu tolapiska. Esan ziten ez, nien aiz ofenditzen, igual ofenditzen aizea zu, hobe Baina esan zuten ni ez, a ber. Hau Ukranian, esan Euro, zu zure herrialden ez bezala oso, oso normalizatua da. Esan zuten ordu, ni beste edozein lan bezala, erabakiet hau itea, ite, ha? eta esan goizu zehati, ba, ordaintzen zioten, ama bos mila euro, irabazten zituen behak, eta... Eh, Bai, ziten gaina, joet, ta bikote bat zurion txuain naiziten, osea, enaola iten hemen ez dakizetxarra, ez? Orduan, oiezian bere, bere zeak, ez? Esatezun gaina, nik argi daukan, naizela ume honen etxea, eta nik gero bikotea entregatuko diote, eta listo. Eta hola, nire semeek eukikote bizi bat obegoa, ze, hama 2000 euro men, asko da, eta bueno, oiezian bere bere arrazoiak, ez? Ukranian, gestante izan ald, al, izateko, euke behar dituzu zure seme propiok. Ezkonduta konduta onbertzea? Eta ez tezu kriston diru beharra neon behar, suposatzen da. Euki behar daizu la maia bat, esaten du suposatzen da. Baina bueno, euki behar daizu maia bat ondo. Eta hola izango onartua. gestante bezala bai. Eta bikotea, klaro, bikote tolosarrak, egon berdu, ezkonduta, heteroseksuala izan berdu bikotea, klaro. Eta eh, frogatu behar dezu ezin dituzula ume biologikoak euki. Hoi Ukranian estatua batutan araua guzti izaldatzen dira. Baina Ukranian hola da, bai? Hau da, sarrera, eikustezu, eh? Kriston elegantea da klinika. Osea, klinika da, gestante eta e, beraien aurdun txekeoketa txekeok eta ite zaizkien lekua. Gero ja, seme haukitzeko, ospital batean ematen zaie, kiefea. Bai? Tarte hortan, gestanteak eukitzen ditue pisutan, santziaten oso ondo, zainduak daudela, pisuetan kiefen gertu. Zupentsa, gestante bat zeola donbasen, eta bat paten bombardeak eta kasten diala. Bueno, ba, jentzi hau enkargatzen da, jun emakume hartu, kiefea ekarri, eta kiefen eukitzeko, bai? Ose, daukate logistika bat, aluzinantea. Bunker bat ere badaukate, daukate, eh? bazpare, eh? eta zuzendariak gero aurkeztuko izuetena militarra zen, eta itzaitezunen eta oso nabaria zen, eta ikustez zitzaion, rekurso asko euskala esaten ziten nik gestante bat balin baukat don basen ekartzen deto ona, bueno, ja. Osea, ikuste klinika, bueno, agentzionek logistika zeukala. Hau da, Victoria, beste gestante bat, behantzako zan lehenengo lehenengoa, lehenengo aldia, eta esan ziten, justo bere lagunaren exactamente berdina. Bai ez, diru iten dula, diru asko dala, bere familia, hijo, ekriston ona, ekriston, egoera hobego baten biziko diala, eta gainea, ba, hoi, iten diola, jo, eh? Ba, txu, bikote batei. Baita esate izuet, e, bikotea eta gestantean arten dauna erlazioa, beraiek erabakitzen du. Adibidez, Victoriak etzunez hau bere bikotea, umea eraman gozun bikotea. Eta esbelt, esbiltanak ez dara, et, etzuten ez hau ni bikote bezala, osea, eroste, umea erostean ni joan momentutik, nik erabaki ezaket tratua euki nahi deten behakin edo ez, edo ez ez autu, eta gueto. Bai? Ez ki komplikatu da gaia. Eh? Bueno, hau, hau izan zan, netzako, bueno, santziten zuzenaria, sartu, sartu argazki ateatzea, lasai, meikua ezatea aurpegia, eh? Tani ja. Eta emakume hai? no, oh, bai, bida, nahi du. Eta mehikoa hor tapatzen esan unbona jazta. En bizkik. Gestante, bizkien gestantea zen. Etzaie bikoitza ordaintzen, ordaintze zaie gehiago. Eta bikoteak ebain nahi er, baitu bizkik, ordaintzen dute gehiago, baina ez bikoitza, oire galdetun Hemen eukitzen dituzte, brioiak, Hau da zuzendaria eta bere bulegoa. Eta beak esatez ziten, pixkat igual zuen burua eh, mentalitatea irekin behar eta abera aztegean modernito izaten, eh? Ola, eh? Aber pixkat mentalidade daukazuen karka hoi pixkat zehatze ez aizuen. Hau zan, zehabat, eh, eh, doktora, ginekologo bat. Eta hau da, tolosako bikotea eta maili, maili iritsi zanen. Orduan, beraien historia da, zue pentsa ez, ja daukazue, zuen gestantea aurdun. E, Marina izena du, beraien gestantea, eta oso oso harreman hona aukizuten, asieratik hasieratik ezautu zian, kriston harreman hona gaur egun arte. gaur egun marinakin hitzaiten du bai? Orduan pentsa, ja marina urdun, ez bakize, pum, gerra. Eta inakita izaru ustia, eta guain, guain, Azkenen marinak, bere, bere gestantek, eskatu berri zantzien baimina, baimina, beraiei, poloniara aldeiteko. Aurduntze honen. Eta izaru eta inakik esantzioten bai bai, noski, aldein, polonia, albalin bazu. Eta polonian elkartu zian, marina aurdun, eta inakita izaro. Horrez hau e, bai, horrel kartu zian bisitan juntzian inakita izaro bere gana. Hau da argazkia, Polonian elkartu zianekoa. Errikoa da, e, Marina, gestantea, Iñaki, Taizaro. Eta hau da, osito bat eh, marinak emantziena ume Marina dauzka bi ume, zortzi eta zazpi urtekoa. Eta adibidez izarok eta inakik beti esan diatenei nahi, umeai, mailiri beti kontatuko diotela egi guzti guztia. Eta de hecho daukala argazki hau beregelan, gelan, eta hitzeiten diotela marinataz, eta hitzein diotela marinataz, eta ez diotela ez inoiz. Eta tratua, marinakin gaur egun, gaur egun Polonian dago berriz marina. Ume haukizun, kiefen, eh? Orduan, ja momentua iritsi baino hilabete lehenago, izarota inakik hartu zuten furgoneta, eta ja, gerra garaian, kiefea jun, maili jaio arte, zai, bai? Eta, gero ebaiegia da, Eh, marinak ume aukizunen funken duiten diote zeitu. Osea, da, hartu eta eraman. Ez eukitzeko inungo pinkuloi. Eman zioten izaro, jola, desegido. De eta hemen sartzen da beste historiarekin lotura daukana. Hau da, bikaren opari bat izaro eta, eta inakirentzat. Osea, mai txikiaren zat dela, Ukraniako eh, mapa, Kiefen bihotz batekin. Zeatik bikak lagundu zielako ilabete hortan itzulketa lanetan. Osa, ikusta azkenen denak indeula, denak elkartu geha eta denak zeatu geha bai. Nik ezeltu zeltu nitun, ondoren inakita izaro, eta azkenen dena pixkat, Bueno, eta hemen galdera pila bat euki gaituz, eh? Ez? Venga, hasi. Ze gai eta nei bai harritu ziten nola erakutsi ziaten dena, eta, ose, Bai, bai, nik uste nuen etziatela utziko ez da sartzen. Ogutxinen akreditazioa eskatzen o gutxine ez, ez bitu hola ura naiz eta argazkilaria naiz eta bika itzultza, ja, klar, porque bestela. Eta bai, bai, erakuste izuen, nik uste deseatzen daudela erakusteko, ez? Klinika super txukuna zan. Haizu. bai, bai, nik enun la hola imaginatzen eta ez nun hola espero. Ta, maili txikiak gaur dauka, ekainen eintzun urte bete. Eta beste gauz bat, guain dator, bera jentzat, kriston marroia, Espainian ja, Iñaki, maien aita da, legalki, porque espermatozoide biológicamente, bada. Baina, claro, izaro ez da ezer, Espainian, adoptatu inberdio. Guain, aztendia, adopzio tramitek, izaro izateko maien ama. Eta guain maili espainola da, hor daude, puntu hortan daude. Iñaki aita, maili ja, espainola ja, eta ondoren inberko du izarok adoptatu. Listo. Galderak. Kaixo berriro. No? E, komentau duzu, eh, emakume gestanteak eh, eruaten zituztera kiepera, bai, salbu eguteko. Eta haien familixak? Ah, familiak ez. Osea, igual pasaten zituzten... Bueno, ilabeteak, aurkuzun, es que sep ga, Bai, gaina, egoera, en asko aldatzen jute zan. Pentsa, igual bali madia zonalde bateko bak oso seguru dauna, ez dituak GFA-ra maten, ogertu bizi balin badia, Baina esan nahi donbasen zeon bat, GFA-ra maten dute. Makume horrek or, or, utxe zituen, bere semea labak, gizona eta dana, bai, jastatzeko beste, bai. Baina nik usteet izan zala ja en la recta final. Emakume hau etzalako bizi oso, oso urrun, o, o sea, ya, en, honen. Baina, egoera aldatzen da, denbo aldiro. Adibidez batzuk bere gizonakin, zeuden, en, zea, o sea, hospitalea itea, bere esenarrakin. Batzuk bai, beste keukiko zuten senarra ez dakin Marina adibidez, dao Polonian, bere senarra Ukranian. Klaro, Ukraniatik ezin duatea, Osea, da biltza dena pizkat. Bai. Baino, esate dizut, eske den guztin dago aldatzen dena. Kaldera gehiago. Ez, noiz, noiz ordan txeri amajestante eta gero, osea, produktua ja ematen dutenean edo ze pasatzen da, arduan aldian zio baldin badago, da. eta beste galdera bat. Ze, bueno, nik uste dut zu, igual bazinen joan baino lehen, aurduntza zurrogatuaren aurkakoa, edo, bueno, edo bintzat, ez eh, dakit, <laughs> gauz asko ikusten dituzu daudenak, ni iritsi hortakoa naiz, Eta bere iritzi aldatu duzun behin hori ikusita edo zertan aldatu den zure iritzia, bai aldatu baldin bada edo. Ez iritzi aldatu. Historia hau izatea eta dena perfektu ateatzea, ez du esan nahi, eguneko laro desastre santu bat. Adibidez, Indian, jez, e, gestazio zurroatuak enduindu ez, etzian emakumeek erabakitzen zutenak, beraien senarrazian. Orduan, ikusten bazu, globalki nahi iruditzen zait desastrosoa. Eta, karo, nahi ez diate erakutsi gaizki, ga, eh, klinikan bertan gaizki adian gauzak ez dizkiate kontatuko. Egia da historia hau konkretuki izaro eta inakina, da lo ideal. Lo ideal. Ze marinari, ebai, eskaini diote en, onea Honea etorri, baserria hundi badaukaten, nahi badua etorri, lekuada, hola, osea, Indian lagunak, osea, izango zen er, lo ideal. Orduan, beraiek horregatik, beraiek iruitze zaie daukatek beraien kontzientzia, zehati beraiek hasieran ez zeuden konbentzituta onbentzituta hau iteko, eh? Ziurtatu dia gauzak ondoin, ondoin, e, aberze klinika, aber nola tratatze zaion gestantea, e, aber, bai? Eta orduan, beraien kontzientzia lasai da, Eta egia da, pues, bueno, atea zailela dena ondo, baina, klaro, horrek ez du esan nahi, daudela, ez dakit zen ba mila histori, gaina mundu guztin, baindian pasadana pasadan abezela, Hoi da, adibidez, prostituzioan bezala ez, nik emakume bati esan nion, osea, elkarrizketatu nion, eta esan ziten, bai, bai, baina, ura, eskestia zu lertzen. Ez ulertzen, nik dena nahi detelako, eski nik indezak lan, beste edo zertan baino nahi dut, onta porque erre saite zait, eta ez zait inporta, eta gainean nire onartzen du. Osea, netzako, etortze zait, ondo, ja, baina zure kasua da, bat. Eta beste eguneko laro gaita igual, desastre bat da. Eske betikoa ikusten batzu zuorok horren, eta ni gaina pila bat ikasin, nik kuriosi, eta pila bat neukan horregatik honitzen. Ez que nahi alakarta pak A, o sea, pak B, pak... Bai, bai. Eta gestante, zeo, zeo zer pasatzen bali madak, karo, zupentsa dauzkala, zazpimila mediku gainen, E, kaixo, kaixo, bueno, mila esker. E, bueno, ari garen arira, e, bueno, ez dakit historia ederra den, eretzatz, e, zilegitasun osorik ez du. Eta nahi den, naiz eta, ez dakit, politas, monez betea edo, Eta nahi dut sistema osoa ikusi behar da, eta hemen biziraupen e, beharra dago. E, esplotazioa da, salerosketa da, neretzat. Bai. E, bikote horrek bere aitatasunaren inguruko eskubideetan ez dut sinisten. Naiz eta ikusten ari garen, bueno, jakina oso jarrera egokia, oso gurasotasun erabakia, eta barbaino nik uste dut galdera asko izkutatzen ari garela ez da e, gero nun gertatzen, gerra batean eta ala ere zelako irudiak ez da eskintzen dizkiguzun eskertzekoa da, ze horrek or, erakusten du hor badagoela legin handi bat, sistema bat mantentzeko, e, egongo dira bestelako klinika asko, eta seguraski bazure alegina ondia izan da, Eta lehen esan dezun bezala, ba, erakutsi dizute, erakutsi dizutena, baina, bueno, auskalo. Baina edo zen kasutan, polit, politizate honek ezin nire nere ustetan, ez da? Zer dagoen, zerari zer ari garen, zer salerosko eta, eta zei bizira upen sistema ari garen sortzen. Esan nahi dut, altruismo horren idea, Bestelako emakumeengan ez dirudi funtzionatzen duenik, ezta? Osea, makume pobrengan alako altruismo bat sortu da, baino segurazki hemen gaudeneon artean ez dugu sentitu, ez da, Beste batentzat eh ama izate, ezta? Dordu, bueno, eh, egin zait eta eskertzekoa. Eske, eske Mil esker. Eske nei eba ne inztitaiten in, in oso kuriosoa horregatik nitzan. Osea, esaten un nola posible da gerra garai baten hau e, hau martxan jarraitzea. Normaltasun guztiakin martxan jarraitzea. Eske nei ite zitzaiten, a, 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 ber. En, eta be, eta ospitala eta dena dena ite zitzaiten pelikula bat bezala eta horregatik junitzen. Nik enun nola nik enun imaginatzen. Tanoski dala gerra gerra baten barrun istorio bat baina eske haue bai dago gerra barrun. Lodiga. Osea, beti berdina erakutsi beharren historio pila daude gerra baten barrun. Eta, klaro, eh, esaten dut nena raudiak bai, eske, eh, gestanteak ezin du pobrezian bizi, ja. Eski hor nun dau baremoa, zene jartzen du, zuk. Eske, adibidez guain kuban, kubak indu oso raziosoa. Intzun referenduna, Eta zan, e, legedi bat izena zula nuevo modelo de familia. Eta zaku berdinen sartu zuten, e, eh, zea, em, eh, que, eh, eskondualizatea matrimonios homoseksuales, si, o ez, oi bozkatu gartzen duen, baina zaku berdinen gestazion solidaria. Eta esatezu, eh, barkatu? Zaku berdinen gaina, zuk zintzen duen bozkatu bat ez eta bestea bai. Baina, ku da gestazion solidaria, inoiz ezin du izan, inoiz, inoiz, inoiz diru truke. Ta, karo, ya, baino, oizene, baino, eta, karo, baina hori izan ezin izteu. Baina, eta ze politak galditzean, izena, osea, esan nahi dut, hor, e, niku bane hona izu hain txet, eta esan, e, galdezka eta galdezka, ez dakite zer gaia iburuz, eh? osea, ez da asi, baina itxoin, itxoin tazu. E Eh bueno. Eh bueno. Bueno, gestación solidaria hori eh, risa egiteko da. Bai, vale, bueno, ez eh, da? Bai. Bueno, nika osabat pentsatzen dut. Se pasatzen da un mea aiskibadator. Adibidez. cerebral e do ez da que Ya, zu erosi duzu berrogeita mar mila eurokin ume bat eta defektu oso dago. Bai bai, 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 bai. Ez da? Bai, bai, bai. bai. Eta orduan ze pasatzen da? Zu jakin izan duzu? Hombre, Ez que ez olako kasoik ez detelako zehatu, baina jakingo, osea, frogal lehenago ite aizkia, ez? Frogak lehenago ingo zaizkia, ez Eta bestela, babultan. Osea, geldituko <totipen> haumea, geldituko haumea... Osea, igual bikotek esango nik ez den nahi. Eta zer. O besteak ez. Eta geldituko haumea, ba, Karo, ez indete esan, ez detelako ezautu eta ez kontatuko. Baina, imaginatu aldezak Ze azkenen, hemen dena da, bai, bai, e, eh, erosten dezu uh, ko, kotxea bezala, berdin, berdin. Gaizki dago, <tusurra> <Zuziñan>. ah, <zuz. tusurra> eh, ez nahi. Baino, hortaz ez geha inerre Zu zinan, ah, zu. Ez. Kaixo ura. esker. A ber, nik ez daukat kaldera bat, nik daukat hausnarketa e, ausnarketa bat edo. Nik uste dut fokoa jarri behar dugula, e, a ber, eske... Bueno, azteko esatea, nin, nin adoz nago azken aurreko emakumearekin. Eta nik uste dut hau dela salerosketa eta esplotazioa. Nik uste dut hau, e, e, eh, fokoa jarri behar delako ez du, o sea, gizaki bat ez dala izan bide bat beste isa, gizaki baten helbururako. Hori da nik uste dudana. Eta adibidez, eh, lehen esan duzu, nola, bueno, jarri duzu adibide bat, eh, ez bet, bueno, emakume bat... Bai. Hori emakume horrek zioen berak badakiela ez duela ezer gaizke egiten ari, ez, ez dagoela ez, bai hori ondo. Ezan edot, fokoa ez dut uste aiengan jarri behar dugunik, baizik eta e, herrialde aberatzen... Mm -hmm. e, e, mm, bai, ulertzen zut, adosna, vale, bai, bai, bai. Az... Azkenen gugoa, zer ostea, herri pobreta, eta jazta. Bai. nahi dezu Bai, nik uste dut, gai hauek jorratu behar dira etika, bueno, e, eh, lehenengo, lehenengo eh, eh, lehenen, le, o sa, etika beti zentruan egon da, ez? Mm -hmm. Eta hori ba, em, eh, ba esan dudana, hori, eh, gizaki bat ezin da tratatu bide bat bezala beste baten helbururako eta adibidez patriarkatua eta kapitalismoak batera egiten dutena da eh orain emakumeak e, e, el erabaki indibiduala hartuko hartuko balute bezala, osea euren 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 erabakia balitz eta da zorgarritasun egoeran daudelako, baita e, prostituzioan esan duzuna ez e, da euren erabakia ber, baina fokoa puteroan jarri, eske horrek ez dauka e, eskubidea e, beste i, gizaki bat tratatzeko ba semen balit. Mm -hmm. Bueno, hori da nire bai, esnateka, bai, bai, mi, bai, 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 Adibidez, guaintxe naiz, baina Mexikon kriston polemika egon da, indutelako en, emakume batekin zeona ja hilda, hilda koman no, hilda muerte cerebral, gestante veces la irabilidad, Bueno, o sea, ahora ya te baño y baño Porque claro, pues ya que ordan aprovecha, en verdad? O sea, choen porque ya y cara, ¿eh? O sea, ni y cara en Ucrania, ya a como el que se va a Benidorm, pacaac. Bizki nahi ditut ez bizkik ez, baina honekin ez kuento honekin, no sege, ez ez, ez, Ba, pentsa ja, ze puntuta, ja, emakume bat, ja, aprobetsatzea bere gorputza, porque total, neska, Mexikon. Ez bai, gaibat bat oso, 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 oso oso polemikoa. Bai. <laughs> eta nik uste dut, estatu espainolan gaudela, ba, hemen feminismoa aurrera egiten du, eta jo, gu egara erreferente bat munduan, ez zindugu, ga, gai hauekin kontu zibile bargara nire ustez. E, Erreferante bat garela uste dudalako, eta eta, ba, ezke eh, es que feminismoa da internazionalismo bat, orduan eh, gertatzen dena Mexikon edo, edo Afganistanen edo Txinan, o sea, horrek eh, oza, horrek badauka, bueno, ezke es que ez nahi zondo da saltzen, baina, bueno, Eh, ni badoka galdera bat, ni nire burua egiten diotena adibidez, Espainian hemen galera zita dao, la gestazion surrogada, prohibida. Ja, eta hiten dezu Ukranian taunea humea badago, badago una cosa del 2010 ez dakizer. Eta horrekin egin aldute, ba, egiten dutena. Ja, ba, Ez claro. inungo logikai behidatzen, totalmente, eta daude hor pila bat bai adoptatzeko zai, daudela bakar bakarrik, eta bai. izatea adopzioa, nehi bai, irutze zai, eski igual bultzatu behar dena da, oi. Adoptatzea izatea asko zer esagoa, eta, bueno, mila irten bide daude. Zua, Itxerringo dut. Hai. Bueno, Asko gustatu zait, e, dana nola planteatu duzun eta mila esker hori hasteko. Eta, ba, ez tabai da dira ez, e, da. Eta nik esan nahi, esan nahi dut, e, aurra izatea dezio bada, Osea, mengo bikotentzat edo pertsona bakarra baldin bada, berdin da, ez da eskubide bat. Eta besteak, beste, ez, emakume hoiena, edo Gorra, bueno, ardunantza zurrogatuak edo adopzioanomeak ematen dituztenen familiak, oie bai dituztela giza eskubideak baina betetzen ez direnak. Eta atzo e, eh, ziklunetan botasan pelikulasan aur trafikoari buruz, osea teorian adopzio nazioarteko, adopzio em, kamuflauta, osea que eske honen inguruan pilo bat e, eh, asunartu beharko genuke, bueno, herrialdea herri beratzen aberetsatako biztan lehok, ez? Eh? Si Uste dut hori falta zaigula, bai? Bai, bai. Ados, ados nau. Guztiz, bai. Baina, nei, bai, errealitate hau existitzen da. Eta gaina, gerra garaian. Ezke, neia iziteiten kontatzen zuzenda, hospitaleko zuzendaria, eta nire aluzinatzen kolore guztitan. Osea... Hoi existitzea bakarrik, eta hau klinika bat, berrogei, balin, berrogei baino gehiago balin badaude kiefen bakarrik, imaginatu Ukrania guztin hor zen moitzen dan. Osa que... Bai, bai, tak, eta zer dirutzak, eta zer dena. Que lleo, edo... Ola, xeo, tico, Vai. Es que ricasco. <laughs> itzaldiagatik eta eta zuei guzti hori egindako galderengatik. E, gogoratu garratzaldeko zazpiretan, e, areto honetan, gatazken konpoketa, eta e, Ukrainiari buruz ere jardungo dugula, mai inguru bat izango dugula, e, eta egunera, egunari emateko, beratzi terdietan, Florida Cinema aretoetan, e, aita Mari dokumentala ikusai izango dela, e, Javi Julio fotokazetariaren eta e, dokumentalaren zuzendariarekin. Bueno, pues nada, muchas gracias a, a todos y a todas por la, por la participación, a Ura por la, por la charla eh, y por las respuestas a, a todas las preguntas que le habéis planteado. Y simplemente recordaros que a las 7 de la tarde en este auditorio tendrá lugar una mesa redonda sobre la resolución de conflictos de, que tratará sobre Ucrania. Y a las 9 eh, y media eh, terminaremos el día con la proyección de Itamari. Eh, en los cines Florida, eh, que contará con la, con la presencia de Javi Julio, que es el, el director del documental.